bi edizio egin dira erretik programakoak, ja guztira 4 programa egin dira, eta batez ere programa honetan parte hartu duten pertsona desberdinak izan dira, funtzio desberdinak dituztenak IKT-ekin bere ikastetxea. Arduradunak, multiplikatua IKT-ekin, gauzak egiten hasi direnak, eta nolabait ikasturte honetan egin diren 2 programetan, 75 pertsonak edo parte hartu dute. Sentsazioa jendeak duena da, lagungarri izan zaiola bere egunerokora eramateko, eta bat dator nolabait erretik programaren helburuarekin, eta helburua bada nolabait pertsonak gaitzea, ez teknikoki bakarrik ere, baizik eta beste kompetentzia desberdinetan, bere egunerokoan, bere ikastetxean, IKT-ekin inplikatutako aspektu desberdinetan aurrera eginen izan. Pues eso, sobre todo el curso yo lo que veo que nos da un poco de organización y de ver que todo lo que hay en la sociedad que los chavales demandan y que ellos utilizan, nosotros lo llevamos un poco a nuestro terreno de la educación, ¿no? El poder explicarles muchas veces actividades o aplicaciones que ellos mismos pueden incorporar a la hora de presentar trabajos, ¿no? Sí, a nosotros sobre todo lo que nos ha gustado es que con un par de aplicaciones o conceptos, que es el PLE, el BLE y con blogs, que ya solo con eso podamos pasar del mundo del papel, que era lo que teníamos hasta ahora, al mundo digital completamente, con unos enlaces a sitios y con el contenido bien organizado. Eta gehien bat eman didana da, talde izugarria ezagutzea, sentitzea nire tokia badagoela IKT mundu honetan eta aurrera jarraitzeko izugarrizko gogua. Teknologia berrian inguruan ja ez du balio etorkizuna daola esatia, ja hementxe dago aldaketa eta beharrezko ikusten genuen formazio hau eta gustora asko ikasi den sentsazioekin geratu behar. Orduan, egin duena da nolabait elkartrukatze handia egon ahal izatea beraien artean eta sare bat sortu ahal izatea IKT-ekin lan egiten dituzten pertsona desberdinen artean Kristau eskolan. Eta hori helburu garrantzitsua da, ez? Orduan, ea nola egin dugun sare hori elikatzen joan ahal izatea, emetik aurrera eta aberastasun handiagoa izatea, ez?